Itxitxe jonek ez dakigu zehatz-mehatz ze posizio auken, kirikino batalioien, baina hemen entzunetik eta dekun informazioa etxik itxurie sukaldari lanetan ibilizan. Suposatzu frentien eta halako egoera, danak lanetik ingoa biela, baina dakigun da sukaldari esala. Da ganera du pasarte bat, nik niri sekuei entzunikue askotan, Solomon ontzi batena. Baserri bat hauen zuten itxurie, ez dakigu artileria jota, ero bomberra dute, horren informazioik ez dugu, eta han nauki esan, biberiek, han nauki janarizie, eta beraz hartu zan baserri zute hauela, igual lehenko pixure, eta Solomo ontzi bat heldu zen, da eskuetan bezaka dute dekola, soluek fallo jaben, da Solomon ontzizaz batera lehenko pixure arte jauzi izan. Honik urtea ben, baina golan ziren gauzak. Goziaz gainera, itxitxek erantzun bizunen zentzu zorrotzauke ben, hori beti oke ben, nik ena asko zetu, baina amairu urte daukezen hil zelako, baina hori oso guen deket, eta oso ondo enkajetuzte bere isekeriaz. Honako pasartiek bazaltzen da bezalako egoera gogorra zan. Azkenien bizitza arrezketan zan, jateko apur batetik.